Euskaraldia bertan da. Gehiagorekin gehiagotan. Euskaraldia bertan da. Prest altzara esan, esan prest altzara esan, bai! Ni Miren naiz, Miren Balmaseda, Tuterakoa naiz, Tuteran jaioa, eta hemen atzean ikusten dena Tutera da, bereziki Tuterako Alde Zaharra. Hemen ikasi nuen, argia ikastolan ikasi nuen, lehenengo ikasketak han izan ziren. Eta, orain irakaslea naiz, eta beste ikastola batetan egiten dut lan, Lodosako ikastolan egiten dut lan, ikastola txiki bat. Kontuz urarekin, hori nire. Egia da nire kasuan, igual ez da kasu orokorrena, baina egia da nire kasuan, etxean euskeraz eta erderaz hitz egiten genuela, euskalduna delako, euskaldun berria, nirekin euskeraz egiten zuen eta aitak erderaz. Eta hori nire kasuan, bai etxean entzuten zirela bi hizkuntzak, baina egia da gero kalera ateratzen ginenean euskara bihurtzen zela ikastolako hizkuntza bezala, ez? Osea, euskara hitz egiten zen ikastolan eta behin ikastolatik ateratakoan kalean eta gure, txikia ginenean, nola estraskolar ezberdinetara joaten ginen, guztiak erderaz ziren eta ez zen euskara entzuten. Begiak, begiak hemen. Udane! Gustan duzu? Bai! Orduan, nola bizi genuen? Bizi genuen, hori, hizkuntza isolatu bat bezala igual, ez? Eskolako hizkuntza bezala. Eta hori, horrek ere ekarri digu guri, nik uste dut bizitzan zer, motxilatxo bat edo ezakit, ez? Beti euskaraz egin behar genuen iratxori genukan, ez, belarri atzean, baina gero errealitatean ez genuen egiten eta askotan igual hori leporatu izan zaigu ere, ez? Ez que zuzu euskaraz edo txikitan, ez? Euskaraz hitz egin behar duzu, benga euskaraz eta bai egia dela, baina ez, azkenan orain igual helduago garenean ikusten duguna da, baliabide falta bat zegoela eta jarraitzen duela egoten, ez? Eta, azkenan naiz eta nahi izan askotan ere ezin genuela edo ezin dugula, ez? Orduan, hortxe, nahi bai, baina ezin ere. Non daukazu? Non daukazu eskutsua? Non daukazu eskutsua? Hala, unai prest. Txoin, unai jaso zure zapatilla, bale? Goten. Enekok igo nahi duelako. Bi, eta ez gara inoiz aztertu. Gora euskara, gorrenek ere entzungo duten, moduan gora euskara. Iñaki Castillo naiz, nire atxa etzen beratarra, nire ama bai, nire atxa Santanderkoa zen, eta nire etxean zerrotzen zen dena erdaraz. Eta nire garaian eskolan ere bai, eskolan dena erdaraz, euskaraz zen ibiltzen herrian, eta garai honetan etxean, eskolan, kanpun dena sortzen zen erdaraz. Entonces, ni erdalduna naiz. Egunon, termoduz naia? Lanin? Ibiltzen den dia? Zerbait ere? Bueno. Hobe, ez aspertzeko, hobe, aber pasatzen da asteuntan. Bueno, banoi arte gira. Garte. Paiulen, egunon. Segi, lanin. Sentitzen duzu zerbait falta, nezako zen hizkuntza falta, eta saiatzen naiz lagunakin bakiten euskaraz, kuadriakin hasi gara solasten euskaraz, eta gero salsan sartuak, abertzen nola euskararen alde eta holako gauzak, eta
horrela segitzen du, hori da movimento bat, ja, herrian ja ezen euskaraz egiten, eta musikakin baitare euskaraz aditzen, eta ja, euskaldun mundu sartua. Du naiz, presa nahiteko. Después a trabajar. Ahí. ¿Somos hecho? ¿Qué? ¿Está en día? ¿Hace un movimiento? Bai, pixka batez. Musiko euskaraz da hizkuntza polita, eta du soinu bat olako polita, eta da gure hizkuntza. Gure hizkuntza, ni euskaldun naiz. Ez dakit euskaraz, ni euskaldun naiz. Behartzen euskaraz ikasi. Eske bat. Iñigo Martínez Betelu naiz, 24 urte ditut, iruindarra, Eskabidean taldeko saxofonista, eta, ska reggae rocksteady musika jotzen dugu hemen. Zatozte gurekin musikaz gozatzera. Gure taldean 11 gara eta euskara denok ulertzen dugu, bakar bat daukagu oraindik ere hizkuntza zertxobait gehiago behar duena, eta hori kenduta beste guztiak eskoletan beredukoak gara eta familiakideak ere baditugu, beraz 10 hizkuntza euskara dugu. Gure letrak hasiera batean estilo aldetik pentsatzen genuen edo, hasi berriak ginenez, proba egin genuen ea zer moduz enkajatzen zuen erritmoak eta gazteleraz, ingelesez eta euskeraz. Eta konturatu ginen euskaraz ere posible zela. Lehenengo argudioa izango litzateke, pentsatu genuen, eta esan genuen, kontxo, gure ardura izan daitekela, euskaraz abestea. Eta bigarrena ja izan zen, gure buruarekin pikatu ginelako eta esan genuelako, behin ja euskaraz hasita, orain ezin dugu kale egin eta batean beste hizkuntza batetan abesten hasi. Etenaldi txiki bat, iragarkiak eta bueltan gara. Venga! Ni Yasmin naiz, Frantzian jaio nintzen, Marseillan bertan. 10 hizkuntza dut frantsesa, baina txikitatik entzun nuen etxean arabiera, zeren gurasoak Argeliatik etorri ziren, Gaztian. Eta beti izan nuen nolako jakin-mina edo interesa hizkuntzetaz. Horregaitik erabaki nuen ikasketetan edo unibertsitatean ikastea atzerriko hizkuntz gradoa, Frantzian deitzen duten bezala. Hau da, gaztelania eta ingelesa ikastea. Nahikoa etela eta erabaki nuen ere portugesa ikastea, nire kabuz, etxean. Gero beste master bat egin duen Galizian, historia garaikidekoa, eta master dago egiteko jakin behar nuen galegoa, ze klaseak ematen ziren galegoz. Orduan, hantxe ere ikasi nuen galegoa. Eta orain aritzen naiz euskararekin. Eta iritsi nintzen Euskal Herrira dola urte terdi, 2 urte, 2019ko maiatzen, eta etortzean apuntatu nintzen izen eman nun euskaltegian ikasteko euskera. Edo ireki dezaket beste toki batin, ze irekitzen dut eta gero bilatzen du beste toki bat egoteko. Zakit. Familiaren zati bat hasi zen, bizitzan Argelian, bertze bat Euskal Herrin, gero nire gurasoak juntziran Frantziara, orduan nahasketa kultural honetan hizkuntzaren kontua beti izan zen garrantzitsua netzat, bai ulertzeko nondik nentorren, sustraiak, nortasuna finkatzeko, da dira luze bat, eta ez dut uste inor
iritsiko naizenik puntu finalaraino edo. Baina bai, hizkuntzak dira niretzat tresna edo giltza bat mundu bat ulertzeko, eta ez bada mundu orokor bat ulertzeko, da nire mundua ulertzeko. Hizkuntzak diren niretzat hori, ateak irekitzeko giltza garrantzitsuak, eta ildo beretik horregatik dire dain garrantzitsua niretzat ikastia bertako hizkuntzak hemen nago, orduan ikasiko dut euskara, zergaitik ez. Are gehiago, bai ikasiko dut, bai ala bai. Askotan, txikitatik eraikitzen dituzu harremanak erderaz, eta gero, helduagoa zarenean oso zaila da txip aldaketa hori egitea, eta euskarara pasatzean jakinda besteak ere euskara zakila edo, inkluso gelakidea, txikitatik gelakidea izan, eta biak euskaldunak txikitatik, baina oso zaila da euskaraz mantentzea harreman hori, ez? Libe, mugitu garela berlekoa topatzen genuen, laugarren aulkia zuretzat? Bale, ez, laugarren aulkia zuretzat. Gaitero naberlekoa dagoen justo orain ikusiko dugu, baina nik uste dut ez. Bale, bestela, ez dago lekurik, Pues a ver si pillábamos sitio, pero que no... ¿Es que nos vais a levantar que lleváis aquí toda la mañana o qué? ¿No nos vais a dejar esta mesica tan maja o qué? Bien. ¿Tenéis comidica o así o no? No, pero yo creo que va a tener... ¿Torero? Son de los que... Pues yo también, creo también. Hablamos. Agur! Hemen kafetegian ez. Ezakit, bueno, esariko gara, ez? Kendu dizu egun maia, Anika. Ja, baina ez genekien, etorriko zinetela. Ja, baina ez gainezka daude, zerbitzatu arte eta ez dakiz zer, osea, lasai. Joan zaitezke ondokora. Orduan, aldaketa hori egiteko, nik uste dut hartu behar duzula autu pertsonal bezala eta erronka pertsonal bezala, nik euskeraz egin nahi dut eta euskeraz bizi nahi dut, eta horregatik, naiz eta normalean erderaz egin zurekin, nik euskeraz egingo dut zurekin. Zer gertatzen da, askotan erderara jotzen dugula, ohitura kontu badelako, eta azkenan, kalean eta zaila delako euskeraz hitz egitea, bai tabernetan, bai dendetan, oso zaila da. Orduan, askotan igual zu naiz eta autu pertsonala egin eta euskeraz hitz egin, ondokoarekin, eta esan, lortuko dugu eta euskeraz egingo dugu, mantenduko dugu elkarrizketa euskeraz, gero egia da, pote bat hartzera zoaz, eta erderara pasa behar zara, eta orduan zuzenean ja ere erderara pasatzen zara lagunarekin, ez? Orduan, nola egiten den hori, jarri behar zara oso buru gogorra, eta hor dago, kuadrilla berean, denak euskaldunak izan da, beti euskeraz edo gehienetan euskeraz hitz egiten dugunokin, eta nahiz eta euskalduna izan da, hala ere erderaz egiten duguna. Edo zuk euskeraz eta besteak erderaz erantzun, horrelakoak ere baditugu. Baina zaila da hori mantentzea. Agur! Ensuite, Ramon de Pays, oui, comme vous voulez. Je vais commencer notre un peu plus jolie. Niten dugu lana hemen, Ibarinen, Ibarren dago mugan, iparraldeko eta hegoaldeko mugan. Gure bezero gehienak dire iparraldekoak, frantzesek iparraldekoak, landasekoak, frantzes purok, eta zona turistika horbekin. Hemen zorazten dugu gehienaz frantzesez bezerokin. Mino gero bada honitz euskaldunak iparralden, eta horiekin baita ere zorazten duzu euskaldunak. Beti izatuzu norbaiteri eta izan duzu egunon edo. Eta gero? Eta bai, chorizo berdin. Berdin? Pikantia edo? Pikantia, ez. Ez, usua. Nola maite duzu zuena dukera edo nola? Euskararen zozen, ez da arazorik. Zorazten zu euskaraz, badakite euskaraz, kontestu euskaraz, bezala zerran dute frantzesez, problemarik gabe. Aldatzen du hizkuntza ez dakitzen bat aldiz minuton, ez da nindun esfuerzo bat ikasteko, zoraztu nerekin euskaraz. Utzi frantzesak edo erdaraz aparte, ni badakit euskaraz, gozata, eta zoraztu nerekin euskaraz. Hori eskertzen da, nire den dia eskertzen da euskaraz egitea.
Kaixo, egunon. Egunon. Zemuz? Untxa, hementxe. Bai. Bueno, gaur hartuko dut ogi bat. Bai, zena ezu? Arrunta. Arrunta? Bai. Eta gero, bi esne. Bai, erdi gaingabetuak, Bai. edo osoak, bale. Eta bukatzeko egunkaria. Bale. Berria hartu zazu hortik amizez. Bale. Hola, Fini. Bai. Ba, 6 eta 10 otoi. Ekain. Eskerrik asko. Mi esker. Zuri. Bihar arte. Aio, bihar arte. Punta izan. Epa, egunon. Egunon. Kafe izan bat, mesedez. Bai, noski. Espera, nahi duzu? Beroa. Beroa, oso. Eta pintxo bat ere hartuko dut. Hauetako bat, mesedez. Venga. Hala? Eta horrela 25. Bai. Eta horrela 20. Mila esker. Eskerrik asko. Zuri, mila esker. Jo. Agur, arte. Aurtengo edo 2020ko Euskaraldiaren edizioan parte hartu nuen lehenengo aldiz, hau bizi gisa. Hau bizi azken finean ikusten belarri prest eta hau bizi hasieran gaizki ulertu nituela. Esan nahi dut. Hau bizi gisa beti ikusten ditugu Euskaldun petu-petuak, edo Euskaldun zaharrak, edo aski ongi hitz egiten duten lagunak. Ni naiz, ez da nire kasua. Orduan zergaitik erabaki nuen nik hau bizi izan. Hau bizi nitzat da egunean edo eguneroko bizitzan konpromesua, euskararekin, euskaraz egitea, konpromesua egiten dutenak. Kaixo, egunon. Liburu baten bila nabil, Iturria, Unai Elorriagarrena. Bale, momentu bat begiratuko dutera dugun libre. Bale, naski. En nuke erranen dagoela formula sekreto edo magiko bat, baizik eta bertzei ireki eta utzi bertzeak ere ireki izturekin. Da, ezakit, partekatzen dugun momentu une bat, eta hildo beretik Euskaraldiak ere laguntzen gaitu ikasteko, ez ikasteko bakarrik hizkuntzarekin, baizik eta jarrerarekin. Bikain, eskerrik asko. Venga, jo. Showari buelta bat emango diogun edo betiko zerrenda joko dugun. Ordena gutxi gora bera badugu, abestiena, lotuak daude, orain egin beharra dena ere da ea nola pasatzen garen abesti batetik bestera. Introa, heldutasunari, My Flame, Makillakiski, Iruñerria, arazoak dira. Hori lehenengo blokea. Bigarrena, I see you, nire gorputza, loezina, respect, gauerdi. Berriz ere hor tartea. Abeatura aldetik nahiko aldatzen dena, ez? Ez, probatu daiteke, ez dugu inongo. Urtaroen blokea hasteko? Bai. Ostras, pues. Osea, urtaroen gauerdi ondoren? Bai, baina bien artean tartea. Gure lokala arigunea bihurtzean ikuste izan dela guztion artean adostutako erabaki bat, eta guk lortu nahi genuena zen, nolabait euskaldunei, ahobizi edo belarri prest izan da ere, oasi moduko bat eskaintza. Iruñerria oraindik ere datuak ikusita gaztelera gailentzen da, eta guk esan genuen, euskal musikari bezala, guk gure entxegusala ere jarriko dugu arigune bezala. Esateko, hemen euskaraz aritzen gara, eta lasai ederrean euskaraz aritu nahi duenak hemen dauka bere tokia. Taldekideen artean ere badugu belarri presta. Eta berak eskatzen diguna zen euskaraz aritzea. Berak nahi duena da euskara entzun, aditu, eta pixkanaka konfiantza hartzen joan.
Eta gainera bain nago solas lagun talde bat sartua baita ere, eta horrela beti laguntzen da, beti baduzu norbaitekin zu bezala egiteko euskaraz, eta hoik solatzen dira euskaraz, zu solatzen zu gaizki, bai puntu kasu zuz egiten eta segitzen dute euskaraz egiten, eta horrelaz zu beti eman duzu pasu poliki aintzinera. Eske berzela zai dire norbait hasi zara gaizki erretzen tarrento, jo, erren zu gaizki, ja, eten duzu kontra, atzera itzen duzu ez. Ni baduzu, animoz ematen. Zu gaizki zen duen, deusek erran beka, segitzen dute euskaraz egiten, eta hola, eta hori lotxak entzeko gaina ere. Nik ez dakit euskaraz, nik ez dakit euskaraz, nahi du ikasi euskaraz. Nahi du, solastu euskaraz. Euskaraldiari esker, konturatu gara, egunerokotasunean ematen diren bizipenak ere euskaraz bizi ditzakezula. Eta euskaraldian sartu arte, ez zara hortaz konturatzen. Nolabait, gaztelerara jo ohi dugu eta hori akats larria da eta aldatu beharreko zerbait. Lambroen artean galtzea, denbora xautzea dela. Konstiente ginen, noiz askotan euskara ahaztu egiten genuela eta saiatu izan gara baztertze horretatik egunerokoan txertatzen. Entseguetan, zuzenekoetan eta gero gure harreman pertsonaletan ere. Eta oso prozesu aberasgarria iruditu zait, baita, hau. I see you in the dark, I see you in the light. Niri pertsonalki dagokidanez, hezkuntza arloan lan egiten dudanez, betidanik horregon naiz, ereduan euskeraz hitz egiten eta gaur egun ere zorte handia daukat eta euskaraz egiten dut lan. Familian ere, baino gero egunerokoan hor dauden beste arlo batzuetan eta erdaldunagoak diren horietan euskaraldiari esker euskaldun bihurtu ditzakegu eta nik hori euskaraldiari eskertu nahiko nioke. Pertsonalki eta talde bezala nik uste dut ere. Mozten da bai. Zer da, kablea? Zuzenekoetan eta adibidez, Euskal Herria mailan bai talde euskaldun askotxo aurkitu izan ditugula, teknikarien artean ere badire euskaldunak eta beti saiatzen gara hori aldugun guztietan euskeraz hitz egiten, ze konstiente gara ez badugula guk euskeraz hitz egiten ez duela beste inor egin. Orduan, nik uste gero eta kontzientzia hartze gehiago dagoela eta pixkanaka hori euskararen erabilera gorantz doala. Bale, pues hemen prozesua orduan. Hitz egiteko pixkat gero arera bai. Potentziak dira. Grabatzen? Bueno, Koldo, ja barruan gaude kupelen artean. Orduan, azaldu behar diazu nola egiten da, zer da sekretua? Oso ondo. Bueno, sekreturik ez dago, baina ondo. Ez nuke erranen dagoela formula sekretu edo magiko bat ere ez. Komunikazio ireki, zuk irekitzen zara bertze bati eta beste bat egin duzu zurekin ere bai. Orduan, partekatzen ari dugun unea, momentu hau, niretzat izango litzake giltza, ez? Eta azken finean, gure ohituratik kanpo gabiltza, eta batzutan zaila da, zailtasun asko gehitzen dira. Eta badakigu eta ulertzen dut ere presioa sartzen dela haien artean. Eta lotsa batzutan da, soka bat, ez? Edo gure gorputzen dagoen soka bat, eta soka hau mozteko falta zaigula komunikazio lasaitasuna hau. Eta lasaitasuna nik uste sortzen dela bien, hiruren, lauren artean. Hemen, bai, Saiatu komunikazio hasi, ez? Oso erresa da,
batzutan, egia, batzutan dena batera sartu, eta hitz batekin, ja, pues ikusten duzu, pues begira, zuk euskaraz mintzatzen duzu. Ireki pixkat ateak, ireki begiak, ireki belarriak euskarari. Oso freskoa, ezta? Bai. Euskaraldiak ematen dizuna da, aukera konturatzeko zure inguruan ere badirela euskaldun gehiago. Eta agian zuretzat, ez dakit, erdaldunak ziren 100%, erdaldunak ziren pertsona batzuk, batean konturatzen zara euskaldunak direla. Eta horiekin euskaraz komunikatu zaitezkela musika mundu horretan, zenbat eta espazio euskaldunagoak sortu, hobe, zenbat eta euskaldunago eta ugariagoak ere. Guk 15aldian bizi izan genuen prozesu horretan, berri on ugari izan genituen eta sorpresa positiboak, euskaldun berriak aurkitzen dituzulako ere. Eta hori 15aldian gogoan dut asterako oso gogotsu heldu geniola eta motibatuago bukatu genuela. Eta esker mile etortzeagatik batez ere gaur egungo egoerak betetzen behar dugula. Orduan lehen gauza eskatuko genizukela da pizkat zabaltzea, distantzia gorde zegoen artean. Berriro ere Euskaraldia etorri zaigu eta hizkuntza ohiturak aldatzeko ariketa erraldoi honetan parte hartu dugu eta parte hartzen ari gara. Jakin badakigu ez dela erraza hizkuntza ohiturak aldatzea. Eta jakin badakigu askotan edo gehienetan asko erosoagoa dela gaztelaniaz egitea. Nagiagatik, pazientzia faltagatik, inertziagatik edo begirada txarrik ez jasotzeagatik. Korrika, euskaraldiak, ezakit, horlako ekimen desberdinek bai egiten dutela, gu gehiago batzea eta kontzienteago izatea eta bereziki hori guk indarra hartzea, erronka honekin aurrera jarraitzeko. Euskaraldia, esan bezala, hizkuntza ohiturak aldatzeko ariketa masiboa da. Gauzak horrela, ezin da egun hauetara mugatu eta bide beretik urte osoan bizitza guztian indarra eman behar diogu euskarari. Beraz, jarrai dezagun egunero egiten, ulertzen duenari euskaraz eginez eta guztiz ulertzen ez duenari ere laguntza emanez. Bere nekea ulertuz eta bere ahalegina eskertuz. Eta gure eskua beti luzatuta izanen duela oroitaraziz. Denon artean lortuko dugulako egunero gehiagotan eta gehiagorekin. Euskaraldia bertan da. Nik ere parte hartuko du. Guk ere bai. Guk ere Euskaraldian parte hartuko dugu. Euskararen ikastean ere parte hartuko dugu. Guk ere bai. Gu ere arigunea izanen gara. Nik ere parte hartuko du. Nik ere bai. Besteak ere Euskaraldian parte hartuko du. Guretzako da iz importante, ni uste hau bizi bai, belarriko prest da importante dia guri erratian euskaraz lehenbiziko hitzak. Guk ere izena emango dugu. Ni ere arigune izan dut. Nik ere bai. Aldi gaztaken ere Euskaraldian parte hartuko dugu. Aurkitzen ditugu ikasleak, irakasleak, amak, aitak, umeak, dela gutxe hasi ziren, ikasle hasi zirenak, hainbertze perfil politak eta nasketa hain kosmopolita honetan, gure ari bakarra, edo, lotzen dugun gauza bakarra da euskera. Ez alda hori definizio politena, edo? Nik ere bai. Guk ere bai. Erdera
euskeraz egiten duzunean, egin behar diozun kritika horretaz ere konturatzen zara, konstiente zara, eta nik uste euskaraldiak ematen zuela hori perspektiba berri bat eta ikuspuntu berri bat zure egunerokoan txipa aldatzeko eta posible dela hortaz ohartarazteko. Orduan, nik uste dut argi izan behar duguna dela, euskara ez dela 15 eguneko gauza bat, ez? Eta, luzatu behar dugula 375 egunetara, eta ez dela eriketa bat bakarrik, ez? Edo dela bizitzeko modu bat, ez? Orduan, hori konstienteak izan behar garela eta eutsi behar diogula horri. Mikrofono probatzen. Horrela.